Ezue, nire irudipena da edo bigarren ebaluaketan dena da zailagoa? Bai, zailagoa da. Dena errazabaliz non legoke ikastearen grazia? Ara, gure filosofoa. Arratsaldeon lagunok, hemen nago. Maider? Barkatu berandutu izana, baina hanbototik bide luzea dago zuen lokaleraino. Itxoin, hanbotoko Mari zara. Noski, joe, ez dakizu ez zenbat gustatu zaidan pertsonaia. Larraitzeko paritu dit liburua eta jotasun abil irakurtzen. Euskal mitologia bai ederra. Ideia bat izan dut. Aurrera! Top zerrenda! Euskal mitologia pertsonaia interesgarriz osatua dago. Egin dezagun errepaso azkar bat. Bat, Amalur. Amalur? Gure lehen guzina bezala? Amalur, Amalur, gure besoetan zaude. Horixe, Amalur euskal mitologiako jainkosa nagusia da. Eta lurra irudikatzen du. Izaki bizidun guztien zaindaria da. Eta guztiak elikatzeaz eta bizitzeko lekua emateaz arduratzen da. Bi, eren zugea. Zuge handi baten forma duen dragoi gaiztoa. Aitzuloetan bizira. Gozeak dagoenean bakarrik ateratzen da. Beraz, kontu zibili. Hiru, akerbeltz. Akerbeltzek aker forma du eta gainontzeko animaliak zaintzen ditu. Eta ez hori bakarrik, bera da sorginen akelarreak idatzen dituena. Oso ondo, Lau, hanbotoko Mari. Amalurren pertsonifikazioa da. Hanbotoko koan bizi da eta animalien forma hartzeko gaitasuna du. Hauxe gure top zerrenda. Hala ere, euskal mitologian pertsonaia interesgarri gehiago daude noski. Ikertu eta ikusiko duzue.